Lurra eta dardararen liburuan, nire unibertsoa, Amaia Lasa. Ene baitan, etengabe birjaiotzen behin eta berriro edatzen den unibertso bat bizi da. Arrazoiak agintzen ez duen, kosmoa beratz oparo naharo samin honetan, eguzki mingotxak, kometa jeloskorrak, ilargerroak, Saturno samurrak lurotxak, beroak batzuetan bizortzen dira. Barruan, geldiezinik tabilkidan, unibertso irekia zabala, amaigabea azten aldatzen da, sentipen guztien indarpean. Arimaren, amildegi sakonetan, iraundua, bortxatua, zanpatua, gorrotatua, garaitua naizela sentitzen dudanean. Nire unibertsoa, geldiezinezko abiadetan murgildurik, ausardiaz betetako galazietan lehertzen da. Zulo beltzetatik, argiz beteta ateratzen naiz. Barnealdeko hortxe grinatsuetan gorrotoak, planeta eroak, maitasunak, izar euritsuak, euri eroa bizitzaren zu. Martiz gorriak bortizki dirau nire barruko zeruetan. Lastan minak darie, zauri zuri odoltsuetatik jaiotzen diren, artizar ugari, orbita berriak asmatzen oskorri distiratsuetan. Unibertso zauritua, eguzenti, baketsuen goze.